Aztertu ditugu aurrekontuak eta badauzkagu zenbait zalantza eta iruzkin. Lehena, zalantza orokor bat, aurrekontuak kalkulatu diren aurreikuspenaz. Zorpetze esanguratsua ekarriko digute, 1.930 milioi eurokoa, eta kalkulatuta daude pentsatuz barne produktu gordina igoko dela 6,4, 2022an. Horri, azpiazu zailburuak baikortasun zuhurra deitu dio, baina inflazioaren egungo goraka da ikusita, badirudi baikortasun desente jarri dela eta zuhurtasun gutxi, bereziki sail honen ardura diren hormigoizko proiektu garestiegi eta zalantzagarriegi batzuei dagokienez. Arriola sailburuaren sailak kontrolatuko dituen 574 milioi euroetatik 175 trenetarako izango da. 130 etxebizitzarako eta gainerako 5 lurralde antolamendurako eta beste hainbat konturako. Hau esaten dut, zeren eta sail honen izenean lurralde plangintza aipatzen da, baina gero, aurrekontuan, lurralde plangintzarako dirua ez da ailegatzen 3%. Eta HT-ra bideratuko dena 10% izango da. Batzen badira Euskal Y-koa eta Bilboaldeko Hego-tren saihesbidea. Alegia, 3 aldiz, baino gehiago. Eta hori ikusita, sail honen izena egokiagoa eta egiazkoagoa litzateke AHT, etxebizitza eta garraio saila. Hortxe usten dut iradokizuna. Eta HT-az jada hitz egiten hasi naizela, urterokoa. Ja bukatuta dagoela esaten pasatzen duzu urte osoa, baina aurrekontua llegatzen denean, beste 50 milioi euro Euskal Y-ko ditxosorako, eta beste urte bat Hernani Astigarraga tartean lanean jarraituko duzuela entzun behar dugu. Hau ere klasiko bat bihurtzen ari da. Dagoeneko 10 urte bete dira lehen aldiz lizitatu zenutenetik 2,5 kilometroko tartetxo hori. Eta horrekin lotutako hausnarketa bat, iruditzen zaidana nahiko pertinentea, egunotan, ez duzu galtzen aukerarik, zuek eta batez ere zuen gobernukideek, Euskal Y-koa egiteko enkomienda zabalago bat aldarrikatzeko, baina tarte horretan enkomienda daukazue, Hernani Astigarragan, eta hortxe dabil, oraindik ez dakigula noiz demonio bukatuko den. Eta oso interesgarria da ikustea zentzu berean, ze modu eskasean ejekutatu dituzuen 2021ko aurrekontua HT-ari dagokionez. Enkomienda edukita. 2021ko aurrekontuan 59 milioi presupuestatu zenituzten, eta zuek zeuek egindako likidazio aurreikuspenean, esan duzue, bakarrik ejekutatuko dituzuela 38 milioi. Alegia, 21 milioi gutxiago. Enkomienda edukita. 135 gutxiago. Arizarete, hiriburuetarako sarreren enkomiendak aldarrikatzen, eta ezarete kapazak, jada dauzkazuen enkomiendak, 175 baino gehiagora ejekutatzeko. Oso adierazgarria. Trenekin jarraituko dut. Sail honen aurrekontuaren 175 eramaten dutenak esan bezala. Zeren eta sail honetan adibidez, COVID-19 izeneko programaren 100% doa trenetara. Euskotrenen defizita estaltzera 1,8 milioi eta Bilboko metroa diruz laguntzeko 5 milioi. Hori normala iruditzen zait, baina arraroa da gero partida berdinak, zenbaki berdinarekin eta definizio berdinekin, agertzea trenbide garraioko azpiegitura eta kudeaketa programan beste zifra batzuekin. Kasu horretan, beste 62 milioi doaz Euskotrenen defizita estaltzera eta beste 61 Bilboko metroa laguntzera. Jakin nahiko nuke ea normala ote den partida berdina 2 programa ezberdinetan banatzea, zergatik egin den, eta ea zein den Euskotrenen defizita. Iaz, gogoratzen dut esan zenuela, 300 milioiak gaindituko zirela, ezberdintasun askoz, ezta? Jakin nahiko nuke, oaintxe bertan zenbatekoa den, eta aldi berean, zergatik dein hain altua Bilboko metroarentzako diru laguntza. Ze 2 programak batuz, dira 66 milioi. Karo, Bilboko metroaren operazio aurrekontu osoa, urtekoa, da 80 milioi ingurukoa. Beraz, iruditzen zait, nahiko laguntza handia. Ez dakit defizita estaltzeko den, edo zer, gustatuko litzaidake, hori pixka bat azalduko bazenu bigarren txandan. Metroarekin jarraituz, esatea faltan bota dugula 4. eta 5. lineak egiteko eraikuntza proiektuetarako partidak,
eta ea gutxienez azterlan informatiboak ja aurten bukatzen eta argitaratzen dituzuen. Faltan nabaritu dugu, halaber, Donostiako Loiolako herriberetako aldageltokirako bultzada gehiago. Aurrekontuan datozen 10.000 euroak, hoiekin ezer gutxi egingo baita datorren urtean. Eta bestalde, soberan ikusi ditugu Donostiako Kontxako bypassa egiteko datozen 5 urteotan gastatu nahi dituzuen 120 milioi euroak. Are gehiago jakinda, obrek urte terdi daramatzatela geldirik, eta oraindik ez daukazuela Kontxazpian zulatzeko baimenik. Pizkat barregarria izan da sailburuari entzutea erosten ari direla trenak eta daukazue obra geldirik eta baimenik gabe. Eta etxebizitzaz ere hitz egin nahi dut. Sail honetako aurrekontuaren 30% daramana, 171 milioi euro. Alderatzen badira iaz presupuestatutako 160 milioiekin, ematen du 11 milioi igo dela etxebizitza, 6%. Baina ikusten baldin bada, ze transferentziak egin diren 2021ean zehar, eta ez dakigun Next funtsekin lotura ote daukaten, hori ere gustatuko litzaiguke jakitea, ikusten da, likidazioan aurre ikusten dituzuela 185 milioi gastatzea etxe bizitzan. Eta beraz, zifra horrekiko egiten baldin bada alderaketa, 13.000 jetxi da, 13 milioi barkatu euro jetxi da etxe bizitzako aurrekontua, 7%. Prestazioena ere azaldu behar da. EH Bilduk aurten proposatutako eguneratzea legebiltzarrean atzera bota zen, eta orain, aprobatu dezue, 250 eurotik 275 eurora igotzea, 10%. Guk eskatzen genuen 20% igotzea eta eguneratzea prestazio horiek. Zergatik? Oso erraza da saltzen, 2010etik, zeinetan kalkulatu zen prestazioa, orduz geroztik alokairuak 20% ia igo direlako. Eta beraz, iruditzen zaigu zuen eguneratzea oso eskasa dela. Horrekin batera, salatu behar da aurrekontu honetako etxebizitza sailburu ordetzaren memoriak hitz egiten duela, hemen aipatu da, behin eta berriz oraindik existitzen ez den plan batetaz. Gora eta bera aritzen da 2021-2023ko etxebizitza plan zuzentzaileaz, eta gogorarazi behar da oraindik ez dagoela onetsita, eta zelako kaosa eragiten ari zareten honekin. Bidaltzen dezue, eskatzen dezue, agerraldi bat iragartzen dezue, gero agerraldia bertan bera utzi, gero bidaltzen dezue ofizio moduan legebiltzarrera, gero eskatzen dezue webgunetik ezabatzeko, gero bidali behar dezue komunikazio bidez, komunikazio bezala, eta imaginatzen dut ebazpenak jarri ahal izango ditugula legebiltzarkideok eta gero batzorde monografiko batean eztabaidatu eta bozkatu, beraz ez dugu oso ondo ulertzen zergatik aurrekontuaren memorian hitz egiten da plan horri buruz aprobatuta egongo balitz bezala. Atzo bertan Supiriak teleberrian esan zuen gobernu kontseiluak ez dakiela ezer plan horri buruz. Zelako nahazte borrastea plan zuzentzailearekin Arriola sailburua. Honetxita ez dauden planen propaganda bai, baina tanteo eta retraktorako ez dago partida berezirik. Zuk hemen aipatu dezu, baina partidetan ez du jartzen tanteo eta retraktoa aplikatzeko direnik. Jartzen du promozioak erosteko direla. Eta gainera, hoietako bat, bi partida daude, partida batean jartzen du 2020 hemen esan den bezala, eta imaginatzen dut izango dela, ordaintzeko erosi zenizkioten promozioak sare bankutxarrari, amenabarri eta abarri. Eta badago beste partida bat, 1,3 milioi eurokoa bakarrik promozioak erosteko. Hori baldin bada, tanteo eta retrakto eskubidea aplikatzeko gorde duzuena, iruditzen zaigu, nahiko erridikuloa eta normala, iruditzen zaigu gero zuek mespretxatzea EH Bilduk proposatu berri duen legea, tanteo eta retraktoa aplikatzen derrigortzeko, zeren eta agerian uzten du zuen gaitasunik eza gai honetan. Bizesaren aurrekontuaz, jakin nahi nuke, etxebizitza promozioetan inbertituko diren 200 milioi euroak zergatik ez diren joango alokairuko etxebizitzak egiteko. Eta alokairua esaten diot, ondoren erosteko aukerarik gabe, noski. Badirudi, hor, iruzurtzo bat topatu dezuela, 2015ko etxebizitza legea betetzen jarraitzeko, galdetu nahi nizuke, hori ala den, edo zein den zure iritzia horren inguruan. Eta alokabidez ja amaitzeko, arduratzen gaitu, aurrekontuetan onartzen da 300 etxebizitza baino gehiago dauzkazuela hutsik, alokabideren etxeak izaiarenak,
eta, bueno, jakinda 60.000 alokairu eskatzaile dauzkazuela etxebideko zerrendatan, iruditzen zaigu, horri buelta bat eman behar zaiola, ezta? Pizka bat, esnatu behar zaretela horri dagokionez. Amaitzen dut ja, Gaztelagun, Asap eta Bizigunez, uste dugu prestazio iraunkor bilakatzen ari zaretela, eta horrek ez daukala, arazoa errotik konpontzeko helbururik. 3 programa horiek batuta, gehi prestazioak batuta, 150 milioi gastatuko dituzue, eta iruditzen zaigu, gure ustez, beharra ez dala hori, baizik eta alokairuko etxebizitza parke publiko zabalago bat eraikitzea.